voy andando en mi camino, abriéndome a la rosa de los vientos. 2017, I was in med school. I really wanted to go to the mountains. Mendifilm jaialdiko kirol eta abentura film onenaren saria jaso da Julen Elorza, bideogile arrasatearrak Cantos y Flores lanarengatik. Arrasaten izan zan lan hori aurkezten, Amaia Antzokian, maiatzaren 12an. Eta kaixo, Julen lehenengo, zen moduz guntzan aurkezpen hori? Ondo. Herrixan aurkeztiak bauko ekstra bat pixkat bai nerbixo puntuakin, baina harrera oso politxi zen eta beste 3 lan ikusi ziren eta oso lan txokunak zen ziren. Pozik, zentzu hortan. Ados, Julen, eta gero baita, beste urte batzutan be aurkeztu izan zare Mendifilm festival honetara, jaialdi honetara, eta, bueno, espero zein nolako sari bat jasotia? Ba, 2 urte dela, Lagara beste pelikula motz batekin aurkeztu ginen, eta horria oso harrera txokun auki gauen, eta gero Turrian begon zan, Amaian egon zan pelikulia. Eta gero bigarren honekin, egia esan ez nagoen espero holako sari bat irabaztia, porque beste lan txukun oso txukunak eusen, eta mutotzu olako postasun puntatxo mutotzu, rekonozimentu bat. Zelakoa izen zan eta zelakoa izaten da olako proiektu baten sartzia? Ba, nik uste dut tamaina ezberdinetako proiektua zela, eta Amaian bertan beste egunean ikusi ziren 4 proiektuak oso ezberdina zentzu hortan, batzu di oso txikiak, batzu di giganteskoz. Bat oso onditza da produzio Amerikar oso ondi bat behei. Guria zen lagunarteko proiektu bat, zango nauke. Karina eta Hilari laguna die, eta hasieratik hilabeteko bidai hau izen zen pixkat irunarteko eurak produzio asko koordinatzen zabien, eta nik irudi arlua lantzen egon gehiago, pixkat gauza oso txikitik indako gauza bat izen zen. 2024ko udan egin zinun grabaketa Boliviako mendixetan okerrez hau, baina saldu eguzun bezede zertan datzan lanak? Hori da, proiektu izan zen uztailan joan ginen 2024an, eta Karina Carsolio eta Hilari Gerardi 2 mendizale korrikalarekin, Hilarikin aurreko proiektu egin janaukon, eta ondo ezagutzen gara Hilaritani, baina Karina ez nagun horren beste ezagutzen, eta Hilari komentatu zauzten, Karinak eukoela historixo bat, bidai bat etzan nahi beste, 7 urte dela, bera nahia astebete lehenago hilzalako. Eta pixkat horti doia, etapa bat iztian nahi hori, hortartien beste gauza asko pasau ziren, eta ezaguzten gure zagoela bidai hau berriz zitia, eta Hilari bide lagun, eta nik pixkat irudiak grabatzia, eta horren inguruko historia bat sortzia, zara bere helburua, eta tartian sartu ziren beste 2 sponsor nagusiak eurenak, horrek pixka babestu inauien proiektua. Horretarako be, punta-puntako mendi korrikalarixekin egon zare, eta 6.000 metrotan be izen zare. Zelakoa izen da 6.000 metrotan horrelako lan bat grabetia? Ez die mendi, altura bat ez, baina ez die oso mendi teknikoak eta akaso izotzak nauki gauen arazo ondixak, espero gauna baina izotze gehiago eguen, eta teknikotasun aldetik ez die mendi zaiak, glasiarrian ibiltzen jakin baldin bakitzu. Baina, ez genituen bezta igoerak proba aurrez, izen zan dana lehenengo igoeran, eurak gure zabien alik eta azkarren igota bajatzia, hori zen proiektuan oinarrietako bat. Eta egia esan, oin pixkat ikusita, hobe lehenengo guk igoko bagauen mendixak aurrez, eta planifikazio hobe bat eitxia hobeto gozan bere gunean. Baina, hori bebazan proiektuan harima ez, pixkat. Joan, igo bajau, eta etzien zenbakiak eta errendimendua etzan horren beste, ez dagoen pixu horren beste, ez? Gehiago zen, esperientzia eta gozatzia pixkat euren igoeran. Grabaketia dela eta be, aspektu teknikoan inguruan hitz egin dozu ontxe, eta ze ekipo erabili zinun? Mendixan importantiena pixua da, dudarik. Eta oso
oso gauza gutxikin ego behar da. Bai, kamera bat eta kamera bat gaur egungo Sony kamera honen txiki honekin oso txukuna grabatu aldie. Eta bai, pare bat lente eta gero dronak daukoen presentzia gaur egun mendian dron barik perspektiba asko galtzen da eta drona erabili gauen eta listo. Halako GoPro txikietako bat bai, irudi batzuk ateratzeko, baina oso gauza gutxikin. Bestela ez da posible mendian azkarri biltzerik. Bideogile hona zarela argi geratu da eta argi zauen ja sari hau jaso baino lehen hau, baina fizikoki trebatu egin behar izango zinen eta trebe ibili behar izan zare horrelako lan bagrabetako, hainbeste alturatan, egun tarte murriztu baten. Bai, ni mendixan ibiltzen asko eta korrikalari izan nazo bai, baina egia da eurak beste maila baten da zela. Eta latabe gainera ni pixulu disintegi jaukin ibiltzen az, eurek jarraitu, zehoze jarraitu aldatzazue, baina ez asko egia esan. Da gehiago estrategia, pixka nun kokatu, mendiko ze tokitan kokatu eta dronak izela jolastu berutz eta gorutza pixkat. Eta niten hau nazan gutxi gora bera, eurak baina ordu bete lehen hau txua urtenero. Eta erditik gora geratu pixkat, gailurrera heldu barik, eta bertatik ataratzia irudiak Sahaman ezik, Sahama izen zela beste mendi bat, volkan bat ez ginela igo gehiago. Baina hori izen zen plana, pixkat erditik gora igotzia eta ibiltzia pixkat flexible gora eta bera eurekin, baina jakinda ez dela zentzudunena bez jarraitzen alegintzia, porque eurak oso harindoiaz. Nolakoak izen ziren egunak eta zenbat egunetan grabau zinuten lana? Esango nauke, berez hau izen zen, aurrez egon ginen bi aste, asteburu bat 10 eguneren inguru Perun, eta han lasterketa bat inauien, eta nik grabatzen duten mendi lasterketen zirkuitoko lasterketa baten hartu dugin parte, eta hori aklimatatu inginen pixka, 10 egun horreitan, Kordillera Blankan, eta hortik aurrera gero joan ginen hilabete osua Boliviara. Eta esango nauke, 3 mendi ziela, bakoitza gutxi gora bera, 5 egunetan heltzen ginen egun bat, 2 egun lehena, igo, bestia baja, azkenean tartia ziren pixkaten egualdixen arabera bai, aixa asko gonzala, 5 eguneketako 3 bidea itxoin gauen, Bolivian ziar. Ezien izen egun asko, baina ulertzen dut bizipen asko bizi izango zituzula Bolivian. Konta horietako bat badukozu zerbait nabarmentzerik? Hartu gauen berez, La Pazen hartu gauen etxe bat, eta hori izan berez gure kanpo base esango gaukena, ez? Hortik mugitzen ginen dana, handauko oroitzapen asko, bisak gluten glutenik ez dago jaten, eta egia esan hilabete egon ginen arroza jaten, nietzako pixkabe nobede puntu izen zen. Eta anekdota, ez dakit, Limanin akortan az, ordu bete lehen urten nintzela gauez, eta guztiz galdu nintzela birian, heldu nintzela goiko kanpora, urak baino uste dut 10 minutu lehen hau ero, horrek izaten nerviosismo asko gonzan bebai, eta hor, daz momentu batzuk ez dakitzunak, ze pasauko dan bez, pixkat grabatu galko ditu, nun nau, bestia, guztiz despistau nintzen bidegurutze baten. Eta, gero pilatu nagoen bidea, eta holako izaten dira. Pixkat ez dagoenean nahikoa preparazioa aurrez, holako espistiak badaz. Eta gero, hotzakin, nik kamerakin eta grabatzeko orduan, egun baten batez behixe oso hotza duen, eta sentsazio termiko oso hotza txartu pasan nuen. Oso txartu pasan nuen, eta ikusten kontestuan jartzen dauz edan, adibidez, neguko grabaketen asuntua, Himalaiatan, eta irutzen jadat sorokeria bat, kondizio horretan pelikula bat grabatzea adibidez, Mendi lasterketekin, trail running lasterketekin zenbait proiektu ditzen dituzu hemen, horietariko bat Mondraitzen antolatzaile lanetan edo egoten zarela be, bai. Zein izaten da zure lana zehazki, ulertu dutenez, zuk
gorriz markatzen duzun fetxetako bat da egute gixan. Bai, beti egoten gara begira, ber noiz tokauko dan nik jarraitzen duten zirkuitoko beste fetxekin pixkat begira, eta Mondraitzen taldean sartu nintzen, orain dela urte gutxi, pixkat laguntzeko, herrigintzako proiektua, eta nire aldetik zehose jartzeko. Nik pixkat streamingeko ardura hartzen dut, eta hor dana koordina, eta grabatzen behar lagundu. Eta pozez, herri xaula ikustia, eta holako, Mondragon dauko mendi eder honekin holako karrera bat atabatia, guretzako postasun handixa da, eta gero talde handixa da, Ander Monedero bera, Abasolo bera, Arteman eta bako lagunak ebitzen di hor, eta pixka koordinatzen dena guzti hori. Eta azken galdera bezala elkarrizketi egisteko, Julen, zer datorkizu zuri urte amaiera arte? Badaukazu beste proiektu bat esku artean? Bueno, ni jarraitzen dut, nire 8-9 urte noia Skyrunning World Series mendiko lasterketen zirkuitoko bideoak sortzen, eta hor badaz 20 karrera zurtian ziar, eta hien ditugu bost, eta ondion horrekin jarraitzen dut, hurrengo asteburuan Frantzian dago beste bat, eta pixkat hori da nire urteroko proiektu nagusia eta oinarria hori da, zirkuitoko eduki horreik koordinatzia eta bideo horren sortzia. Eta gero badaz proiektu batzuk lan historio edo dokumental gintzan pixkat sortzeko, baina ondion birian da, ez da sortzeko da ondion, ez ebez konfirmatu da. Oso ondo, Julen, eskerrik asko gurekin elkarrezketa itxiagatik, olako gauza interesgarriak komentatiagatik, eta ondo segi zeure ibilbidean. Eskerrik asko zuek.